lehen saiakera, lehen esperientzia, lehen improvisaketa ikusiko zer ematen duen. Behar badak iago izanen dira, ni naiz Nurar Bebide Lete, Biarritzeko mediatekan lan egiten dut, eta mediatekak etxeak direnez, ba entzatuko niz bideo bidez, mediatekan egiten duguna egiten, liburuak, filmak, musikak eta jakintza bat hor eskuragarri egiten. Ze azkenean ez eta etxean izan, be sareari esker literaturaz eta uste baino gauza gehiago bada, sarean, saretik sarera edo etxetik etxera eskuragarri. Eta gaurko hasiko dut Minana liburuarekin, ametsak zaiu Santia etorzekoa bait, Minan idatzi duena etorzekoa baitzen asteuntan berian Biarritzerat, azkenean momentuz ez da posible. Ibrahima Balde duntatzeko aginuen bideoz, Madrilen baita gaur egun. Beraz ikusiko ea etorzen alko diren berantago. Bitartean, Minan liburua sarean da, Xuxa argitaletxeak sarean jarria baitu, eta Dinamok editatu berri du labur metrai bat, bien elkarrizketekin. Bi loturak ezarriko dizkizuet, eta bi hitzaz espikatzeko Minan liburua, Ibrahima Balderen historioa da. Ibrahima Balde Ginea Konakrin sortua da, han handitu da eta handik etorri da Europarat. Bide hori kontatzen du, lehen pertsonan, eta bide hori Libia, biziki gogorra den historio bat da. Ametz Arzaiuzek lehen pertsonarat, eskorarat ekarri duena. Ahozko literaturaren indar handiz, bai Ibrahima Balderen kontatzeko maneratik, bai Ametz Arzaiuz, denek zabutzen dugun Ametz Arzaiuz baita. Eta azkarra da, ze euskara da lehen pertsonan, eta ez baitira inbeste liburu ere historio hori kontatzen dutenak. Minan titulara berak badu hizkuntzan joko hori, zenta Minan Pular hizkuntzan, Ibrahima Balderen ama hizkuntzan egan nahi du anaitipia edo arribatipia, eta eskoraz Minan, Minean, ara, dena egan da, anaitipiaren bila joan baitzen Ibrahima Balde, eta azkenan Irunen elkar ezagutu zuten Ametsak zaiuzekin.